nik plazer handia izan dut, adibidez, aipatu dugu bai Berteretxen kantua, nekasuan Michel Ducot eta Caroline Philipsekin goizian argi hastian, etxaun iruriren kantu simple eta egera. Nik betidanik akapela kantatu dudan kantua da, txipitatik. Gutxi gora bera, goizen argi hastian da etxaun irurik komposatu zuen, juntu zian, 1900 egun eta berrogeita zortzian hola, gutxi gora bera. Eta lehenago erandudan bezala, beti akapela kantatu dudan kantua da, eta aldi hortan, Michel Ducoren gitarraren laguntzarekin eta Caroline Philipsen kafetera eroketu noletzak ez ditzen, Zarabetea. Zerbetik hasi dugu. Horrekin. Eta gero ere, errobirekin ere, botz zumait, eta noski jendea etzen kontent izanen, Niko Etxart eta Anje Dualdek ez badute kantatzen eper elkarrekin. Obligatu bezala gira ez, Anje. Kasik bat. Manu Juski.